Izerdi tanta anitz parte hartzaileentzat eta publikoarentzat ikusgarri beti harrigarria. Aspaldiko itzordua, indar jokoen festibala iragantzen atzo Donapaleuko plazan. Usaian bezala, Baxe Nafarroko eta Siberuko 8 herri aritu dira zoin gehiagoka, ala nola sokatira famatuan. Egun handia da guetako, enetako sustut, eta ekipa guztien dako hori, bai. Antrenatzen gira, egungo egunain dako, Bizpalau hilaitez, antrenatzen gira, gaurko egunain dako, Arpanaren proban, aurten ere Donamartiriko herriak du gaina hartu. Jerome eta Nikola Elizaldanaiek anitz sufritu dute, sekulan amore eman gabe. Zailena da atxikitzia eta anaiarekin untsa aritzia. Bada hain izagabotxa eta badakigu bestiak ez direla urgun. Beraz, behar da dena eman, naiz eta akituak girela. Joko hauek lehen etxaldeetan izaiten ziren desafioetan oinarritzen dira, zakulasterketa edo orga altxatzea bezala. Badu 75 urte kasik txapelketa hau antolatzen dutela Donapaleun eta arrakasta beti badu. Ez dira aldoguna behurianak goztako egiteko irringarri, nahi dute denek eta irabazi, zertako eta hemen ilazten dinak, badu gehiago galdaik biteko geini, presentatzeat. Izan nahi hemen eskolerrian eta eskolerretik kanpo. Sailkapen orokorrean Donamartiriko herria atera da garaile jaz bezala, festibalak 1500 ikusle erakarri ditu.